Bai, ondo ezagutzen duzue zapi hau. 8 maio jaietakoa da. Izan ere, asteburu osoan zehar Urduñan pilo bat plan ditugu. Aurrentzako ekintzak, eskupilota partida, kale jira, kontzertuak eta askoz gehiago. Laudion, Arrainoko Orkidea Basatiak ekintza, Andaluziarretzean Feria de Abril famatua, eta hemen faktorian keramika saioak platerrak ekoizteko. Horretaz gain, larun batean Aiarako Etxegoiengo jaiak ospatuko ditugu. Amurrioko antzokian Luces y Sombras antzerkia. Igandean Laudioko Orbeko etxean Bermut saioak 3 kontzertuekin eta Amurrioko antzokian zinema. Badakizue, infozoa Aiaraldea webgunean duzuela eta gora 8 maio, gora Etxegoien, gora Aiaraldea!